Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Kulturgintzaren aldizkaria. Astean behin Eusko ikaskuntzarekin batera egiten duguna. Gaurko honetan bizati izanen ditu geure aldizkari honek. Alde batetik, aldizkariak paperik gabekoak badirela, evidentziarik handina honako hau belarrirako aldizkariaz ari garela, astero gogoratzen dizuegu. Bada, paperik gabe aldizkariak egiteko beste modu bat, elektronikoa, sarean, web horri edo hala esan ditekena. Bueno, hori eta Eusko ikaskuntzan, erakunde veteranoa izanik ere urtetsua, baina komunikazioa lotzeko aldizkari elektronikoaren balioa aspaldi gohartu ziren da gainera adar berriak, atal berriak ere egin dizkiote eta hortaz jardungo gara Euskonius gazteari buruz. Baina hori geure saio honen, geure ale honen bigarren erdian izanen da. Izan ere lehendabizikoan agurtuta mintzatu nahi dugu Luis Garde Iriarte olerkariarekin. Iruñan sortua Doneztebendu bizilekua, edo bide erdian ere, hala esan diteke zenbaitetan. Lehenagotik ere olerki lanak argitara emanak ditu, baina orain notizia da Irun hiria saria eman berri diotela. Olerki lanengatik, aurki liburu moduan, ikusiko dugun itxaropena ere badugu, bitartean esan bezala zorionduta agurtu nahi dugu Luis Garde Iriarte. Irun hiria saria hartu berri duena, olerki sorta batekin, olerki sorta horrek eta liburu izanen den horrek nola du izena, horretxe bertan jakinen dugu. Luis Garde. Idaztena unpluged, bi gekin unpluged, eta hitz hori ingelesa da, ingelesetik hartuta, eta musika arlotik hartutako ideia, ezta? Berez, akizuenez, musika unplugged, edo disko unplugged bat, da elektrifikaziorik gabe grabatua dena, hau da, ahotsa eta instrumento akustiko hutsekin, adibidez, gitarra edo akordioa edo ahosoinua. Orduan, hau da, izan nahi dudanaren metafora bat, ezta? Gehienezko sobriedadearekin idatzitako liburua, apaingarri gutxi edo apainkerietatik urrundu naia. Orduan, liburu hontan edo poema hauetan hitz egiten duen ahotsa, ahots bakartia da, eta ahalik eta argalena da. Ahots bat argala, txikia, xumea, ez dago kororik, ez oihartzunik, oihartzun literariorik edo aipamen literariorik apenas, edo bertze ahots batzuen sartzerik, ezta? Hori da, niretzat, unplugged horren esanaia. Bai. Betire sorta bada, liburu bat osorik egiteko aina, ale hoiek euren artean izanen dute, ezagit nik lotura, baina bai koherentziaren bat edo beste, bai? Bai. Beti saiatzen naiz, liburu bakotsari koherentzia bat ematea, ez bakarrik gaien aldetik, zeren gaia inoiz ez da gai bat bakarra, ez da jorratzen liburu baten zehar, baizik eta bai ahotsaren aldetik. Orduan, saiatzen naiz ere liburu bakotsa ezberdin egitea, eta ahotsaren aldetik ere bai. Eta orain zer da, orain lotura lokarri hori ematen diona egiteko moldean, baina baita zer tematikan edo nun? Bai, gaien aldetik ere
hemen jorratu izan dut, haunitz, bakardadea bera, baina modu positibo batean, ez da? Batzutan bakardadea ere ongi etortzen zaigu, hausnarketa momentuetarako, ez da? Eta baita idazteko ere, edo, gure bizitzari buruz edo munduari buruz hausnartzeko. Orduan, izan daiteke bakardadea eta, munduaren gaineko begirada bat, ez da? Gure herriaren arazoak ere agertzen dira, nonbait, bigarren plano batean, sikiera intzinuatuak edo, eta, musikarena ere, epaimaikideek azpimarratu zuten, nola erabiltzen dudala, digamos, pop kulturaren elementuak edo agertzen da pizka bat gaurko musika, zinea, telebista, eta bar, ezta? Formaton aldetik, Luis, labur, bentsat zautzen dugunagatik, nahiago izaten duzu, ez? Luzegi ez diren aldeak, laburrera jotzen duzu? Formatoaren aldetik normalean erabiltzen dudana luzea da. Luzea ez, baina gustatzen zait gaiak nonbait garatzea, ezta? Ez naiz minimalismoekin eta itotzen naiz pizka bat. Orduan gustatzen zait edo batzutan poema bakoitzan argudio txiki bat garatzea ere. Bai. Narratibo aldera, Bai. Ez, hemen eskutan duguna da, haize egoaren aroak, ez da pamelarekin oen ja pare bat urte, 3, ateratakoa, eta gero, orduan, ale kasoaz gaiari bueltak ematen orduan. Bai. Pixka bat aldatzen modulazioan edo, baten batek ere errandit erabili izan dudan hizkuntza pixka bat barrokoa dela edo lako zerbait. Bigarren liburu, aipatu duzun liburu horretan, agian pixka bat izan daiteke barrokoa, baina nahiko iluna gaineraz, gaien tratamendua eta gero 3. gertakarien urtzean, ere, pixka bat ere agian barrokoa, baina, argitsuagoa da, ez da, poemak irekiagoak dira, baina hor ere erabiltzen ditut oihartzun haunitz, elementu haunitz, sartzen dira poemako solanduak, orduan horregatik ere erabaki nuen, gugarren honetarako estiloa simpleagoa lantzea. Irun iria saria, eta izen handiko, beste ibilbide luzeko, tradizio luzeko literatur sariketa da. Eta, Luis, zure kasuan, nik uste, hemen Euskal Herrian dire, sari garantzitsuenen bidetik zoazela, zen Euskaltzaindiak egiten duen arrese beitiarena. Bai. Geo ez dakit, besteik gabe, uste dut, lehen aipatu dugun, haizegoaren horretan, haizegoaren aroak eta iriak edo, eta eriak, eta horiek ezagik saririk gabe, baina gerora egin duzuna, eta hor bai zalantzak gelditu zen dana da, Joseba Jaka bekarekin egintzen nuena, hasiera baten titulo bat urtzailearen zen, baina gero izen aldatu zenuen, gertakariena. Horixe, bai. Iritu zitzaidan egokiagoa eta bai aldatu nuen izenburua. Eta bai, 3. liburu horrek da beka, Joseba Jaka beka duena. Eta horrein laugarrena Irungo iria. Publikazioa Dakar berarekin, distribuzioa ere pentsatzekoa da egokinen dela, zenbaitetan Irungo iriarekin, bentsat Iruña alde honetan ez dugu erraztasun handirik izaten, liburu horiek eskuratzeko. Egia erran nik ez dakit zer gertatzen den sari horiekin, baina gero soinu handia dute, diru kopurua ere nahiko majoa da, baina gero distribuzioaren edo propagandaren maldetik gero apenas ez dira ikusgarri. Nire esperantza da hori aldatzea, ez da? Edo olerkariak berak, egileak berak moitu beharko du. Baita, gertatzen dena da,
hori ez dela sobera nire gustukoa. Ja. Diskretoa. Bueno, Luis, hau bai ere esan behar dela, ez da, bueno, geure arteko olerkaria, Iruña eta Donestebe eta Iruña, ez dakit bai. nun duzun, Belate azpiko tunelean igual. Bai, bihotza aurratua dut. Edo bidean. Bai, bidean. Baina, bueno, esatekoa ere, bueno, zure lanbidea, zesanen dugu, funtzionario, postari edo nola jarriko dugu? Bai, funtzionario, bueno, da posta bulegoa, baina, bueno, barruan egiten dut lana, eta bai, bulegari lana. Behar bada, postari biltariak etxe banaketa egiten debiltzen denak horrek badu, zesanen dugu, alako ukitu poetiko handiagoa, bulegoan dagoenarena baino? Bai, badu, erromantikoagoa da, baina, bueno, zer eginen diogu. Baina funtzionario lerkeriak ere baditugu horren baino lehenago, geure euskal tradizioan, ez? Bai, badu. Baina, ez da beste, Jon Miranda eta kompainia. Baita, orain ere itxaro borda Frantzian postetxe batean. Bueno, Frantzian, iparraldean, bai, orduan, badu bere... Bueno, Luis Garde, elkarrizketanen bitartez zorionak eman nahi dizkizugu. Bai, eskermila. Ondo mereziak eta geure arteko olerkari, eta azken urteotan, behintzat, lanak argitara ematen. Bai. Eta, bueno, hori da, azken baten olerkariak ere komunikatu nahi du, ez? Hori da, zeinan, lehenengo partia da idaztea eta bigarna jendearekin nonbait komunikatzea, ez da? Bueno, unplug, esanen dugu, unpluged idatzia. Bai, hori da, bai. Entxuferik gabe? Horixe, entxuferik gabe, edo deskonektatua, edo holako zerbait, bai. Luis Garderekin mintzatu gara, aurki liburuan argitara emanen den bere lana, oraingoz Irunen saritua izan dena. Eta bigarren gai bat proposatu nahi dizuegu, eusko ikaskuntza, erakunde urtetsua, 80 eginak ditu, baina komunikazioa lotzeko molde berriez eta hoien balioaz aspaldizko dago jabetua. Aldizkari elektronikoen bitartez ari da, Eusko Media, esate baterako, edo Eusko News. Eta Eusko News gaztea da, hain zuzen orain albiste eta mintzagai duguna. Izan ere, eta Eusko News gazte hau, duela 2 urte sortu zen, eta astez-aste ari da lanean berrituz, eta 100. zenbakia aurki oso laister ateratzekotan da. Eusko News gaztearen arduraduna eta erredaktorea da Zurine Belez de Mendizabal. Orain dela 2 urte, zehatzago esan da, 2007ko urtarrian 12an kaleratu genuen lehenengo alea, eta bueno, zuk esan bezala, Eusko Newsen jarraitzailea da izango da, esan daiteke dela pixka gehigarria, eta Eusko Newsek orain arte lantzen ezauen gazte jendearen gana heltzeko, asmorrekin sortu zen aldizkari hau. Pentsatzen ari garena da, noski, jende gazteak errazago joko duela modu honetako teknika baliatzen duen medio batera, baina, bueno, ez dakit hori hola den, zehun ze kontenido eta ze tratamendu eskaintzen zaion, ez? Esan dute gaztearen gana iriste ez delako beti erresa? Ez da erresa, eta gainera 2 urte hauetan konturatu gara, gazteak, gure aldizkaria berez badau zuzenduta 14 urtetik aurrerako jenteai, konturatu gara 15-17 urte bitarte hortan oso gutxi irakurtzen dela, orduan oso zaila da, iristea agian ez, baina bai irakurtzea ez, beraiek. Nik uste nagusi hauek ja beste modu baten hartzen dutela, baina eta bai, interneteko gauza bat izan da, bentsa saltzeatzeko eta balio du, eta ibiltzen dira pixkat. Inpresioa da batzutan gazteak bestek diotena irakurri baino gehiago norbera espresatzeko bide bezala edo erabiltzen ari dela, ez? Bai. Hori da, bai. Bueno, zuek dena den hemen daukazuen formatua, beti web horrian, beti sarean,
baina zuen oski kontenidoak eta eskaintzen dituzue, baina baita ere bidea, nola ari zarete egiten hau ikastetxe, zentroekin harremanetan nola da kontu hau? Hori da, gure proposamena zabaltzen diogu Euskal Herriko ikastetxe guztiei, publiko zein pribatuei, eta, bueno, guk eskaintzen dieguna da beraiek kale bat egiteko. Orduan ikasleek beraiek sortzen dituzte bai artikuluak edo eta elkarrizketak egin, eta egun batetan juten garagu eta beraiekin maketazio lan bat lantzen dugu. Horrekin lortzen duguna da, prozesu guztian parte hartzea beraiek, ez da, involukratuta egotea, ideia edukitzetik garatu eta gero ja sarean nola jartzen den ikusteko. Ja, bueno, esatea gauza erresa da, gertatzen dena da gero egiteko, esan dut ikastetxetan, hori zenbat ordutako lana da, ikastetxe horrek ikastaldeak zenbat denbora, nola izaten da kontu hori? Bai, lehenengo, bi parte daz, ezta, beraiek sortzen dituztenean lanak, batzuk hartzen dituztelako, igual hilabete bat, beste batek beste 2 hilabete, eta ondoren ja egiten dugunean maketazioa guk, beraiek aukera dutenan arabera, batzuk bakarrik daukate ez dakite, klase ordua, ordu beteko saioa egiten da, baina beste batzuk agian 6 ordutako saioa egiteko prest daude, eta holan ikasle guztiak pasatzen dira gure ordenagailutik eta ematen diote forma euren testuari. Ja, hemen ikusten ari garena da, zarrenda biratuta, Laudio, eta Renteri, eta Santurtzi, eta Bilbo, eta Gasteiz, eta baita Baiona ere, edo Urduña, eta zarrenda luze honetan, Mutrik eta beste, Iruña alde honetatik topatzen dugu bi urdana bai, behin edo bitan uste dut, baina ez dirudi gehiago animatu direnik. Aurten, esan behar da baietz, animatu dira, bai San Fermin ikastolakoak, eta baita Jaso ikastolakoak ere pasatzen da oraindik egin dituztela lanak, maketazio bat burutu berri dugu, eta beste bat aurrerago zehaztuko duguna dela, baina, animatu dira printzipioz bikastola gehiago aurten. Ze edadekoak horiek esan duzuna, 14? Bai, 15 eta 16 urte bitartekoak. Ja. Eta, orduan, beraiek aukeratu gaia eta, baina zuen proposta edo orain arte bestek egin dutenagatik nola izaten da, ze gaietara eta zer da, entrevistak edo gaiaren desarrolloak zer dira? Guk orokorrean eskatzen duguna da, jakin da, ikasle batzuek egiten dutela lan hau, etxeko lan bezala, behintzat beraien intereseko gaiak izatea. Orduan, berdin zaigu, jorratzen badute, elkarrizketa moduan, hori errezen egiten zaielako, norbaiten gana jutea eta elkarrizketak egitea, edo, ez dakit, idatzi dezakete musikaren inguruan, idatzi dezakete, ez dakit, kulturaren inguruan, euren herriaren inguruan, Euskal Herriaren inguruan, orokorrian, ez da. Baina bai beti erlazio hori mantentzia eta interesa mantentzia, interes gabe idatzetako gauzak nabaritu egiten dira azkenian, ez da. Hori da, guk eskatzen dioguna, pixkat beraiek aukeratzeko, libre da, eta horregatik denetarik irakurri daiteke gure astakarian. Orduan, hoi lerro edo hildo bat esango genuke, ikastetxek egindakoa, baina zuek ere, hor redakzio talen, ez dakit asko edo gutxi, edo zenbat zaten, baina zuek ere sartzen dituzue, hor noski zuen lanak. Hori da, bai, konturatu garelako, baditugula birakurle mota, ez da, azken finean, ikastetxe edo ikasleek eurak irakurtzen dute aldizkaria, baina gero baditugu bai beste hartzaile batzuk, eta batzutan agian haiei zuzenduta ere zerbait eskaini nahian edo sortzen da, ez? Badaukagu beste atal badala naturaren ingurukoa, hor ADB, da Euskal Herriko Natura astekariarekin elkarlana daukagu, eta kaleratzen ditugu zenbait artikulo, eta, eta gero redakziotik egiten diran, elkarrizketak edo biografiak, eta gero kolaboratzeiek bidaltzen dizkigutenak. Iritzi artikuluak izan daitezke, literatur lanak, eta, pixka danetarik. Garaian garaikoak ere, esate baterako ikusten egera iaute denbora honetan, hain zuzen, inauterik, karnabalak, ez dakit horri buruz, zerbait berri, esateko modurik baden oraindik? Nik uste nahiko jorratu den gaia dela, ezta, baina, pixkate adibidez, komentatu duzun bezala,
inauterian inguruan, elkarrizketatua, maskaradako kide bat, eta pixkat kontatzen digu, bere esperientzia, igual desberdin, leginduta beste ikuspuntu bat bilatzen gaioiei, baina, egia da inauterien inguruan denetarik idatzi dela, ja. Bueno, orduan, bestea udakoak ere, eta guberri denboretan eginekoak eta beste, kontua da... pasatzen da, ikasleak alegintzen gara, ikastetxe jai daukatenean, eurei ere jai ematen diegu, eta, gehiago zentratzen gara erredakziotik egindakotan. Baina, azte izarete egiten, eta hori da kontua, 2007ko urtarrilean hasita, ointxe, betetzen baita, 100. astea, hori hola da. Hori da, bai. Eta 100. astearekin 100. alea, ez dakit zerbait berezi, zenbaki borobila... Bueno, asmoa bentsa da, pixkate jaso ditugu, egun hori dala eta zorion agur batzu bezala gure kolaboratzailean partetik, eta elkarrizketatua izango da errealeko jokalari bat. Eta, pixkat gaztia eta euskalduna, eta, horre zentratu gara, baina, holan, berezia, errepasotxo bat emango diogula 2 urte hauei, eta hori. Eta lanean jarraitu. Eta hori da, eta horrela begira. Ospakizu, bentzak geldialdirik ez, ospatu baina martxan jarraitu. Baina urrengo alera begira, eta bagarren alera. Bueno, zera beti hemendik komenik garri izan ditekena da, helbidean nola sartu, hori ezagutu eta nola da modurik erraxena. Interneten jartzen dugu gaztea.euskonews.com, 3 bikoitz gabe, ze batzu jartzen dute V bikoitzekin eta ez du funtzionatzen, orduan gabe gaztea.euskonews.com eta sartzen zara zuzenean. Eta aurreko aleak ikusi nahi izan dezkero, horriaren azpialdean jartzen du aleak, sakatu eta hor ditugu orain arteko 100 ale guztiak. Horren faltazegu zehaztea, borobil, 100. ale hori, zein egun zehatzetan aireratu esan barruan, edo pantailaratu edo, jazakin ozen. Sareratu edo, ez dakidan oso zuzena, baina ostira lontan izango da. Otsaiaren 27an, hori da. Otsaiaren 27an, 100. alera iritsita, aste bidea eginez, Euskonius gaztea, eskertzen dizugu, Zurine, Benez de Mendizabal. Guri informazio eman izana eta animo. Mi esker zeuei, eta bakarrik esan, edo zine parte hartzen nahi baduela, kolaboratzen edo ikastetxetatik, beti ateak zabal ditugula, eta animatzeko. Mila esker, zure deia eta gombidapena egin da. Hori da, gero artean. Zurine Benez de Mendizabal izan dugu, Euskonius gaztearen arduraduna. Aurrez, Luis Garderekin mintzatuko gara, Unplug izeneko bere olerki lana saritu baitute Irunen. Horixe, hortaz geure gaurko kultur arloa. Eusko ikaskuntzarekin batera, hemen Euskal Herria irratian, aste egiten dugun kultur aldizkaria. Eusko ikaskuntza, jakitez.